Badakizute kanpainaren azken txanpa honetan gaudela, azken egunetan. Eta beti bezala Euskal Herria Bilduk eta ni neu beti ere erronka batzuk planteatzen ditut publikoki jendearen aurrean gure konpromisoak adierazteko eta zeintzuk dira gure helburuak ere argi planteatzeko. Badugu erronka politiko nagusi bat, eta da martxan dagoen kontrarreformari aurregitea, autoritarismoari aurregitea, trifatxituari aurregitea eta Espainiar Estatuko involuzio antidemokratikoari aurregitea. Horretarako zer egin dugu? Indarrak bildu ditugu. Soberanista guztiak gutxieneko programa politiko baten inguruan ados jarri gera. Eta hori oso importantea da. Oso importantea da programa horretatik delako bakarri posible frankismoarekin bukatzea, Frankoren erentziarekin bukatzea. Hori da erronka politikoa, baina baukagu erronka propio bat, soberanista bezala, estatuko soberanista bezala. Eta nik esate dizuet gehiago izango garela datorren kongresu eta senatuan. Nik esaten dizuet 2 milioi boto behar ditugula, eta 2 milioi boto atera behar ditugula. Eta nik esate dizuet diputatuetan 30-etik gertu egon garela. Hoi dira gure erronka, 2 milioi boto, gutxieneko programa baten alde, antifascista dena, eta 30 diputatu inguru programa hori defendatzeko.